Angoa, angoa. Hirugarren saria Tolarentzat. Txalo gaptola. Bigarren saria, 23. Sagardo egun hontan. Amaia Olasagastirentzat. Zuriko igotzeako ere bazekin, txapela beak eman behar duela esan dit, igotzeako, zehotze bazekin hone, ez dakit hemen tonko edo ze dugu zen. Aurte, 23. Sagardo egun honetan, botatzaileen txapeldun, Zuriko Latalleide! Segi erdira, Zuriko. Mikele jantziko dio txapela Zurikoi. Eta hor, orain, talde osoak argazki atera.